Nire izena dakizuen, Unai Narbarte da, jai alaien egiten dute dinamazitzaile edo speaker esaten dabe moduen. Eta zuek ez da, Igarrike! Unai Narbarte aurkezle, showman utxa. Gaurkoak pasillo eta guzti, niri txalo zaparrado bat bota hostien, baratoz, peloten dize, balan! Eta nire astelenetakoa bihurtu da apurtxu behar rutinan, ez? Lanera joan hostien, musikarekin etortzen da nire furgoan, topera, eta gero hona altzen azenien, beti gogoratzen da apurtxu behar lanean dauzen guztiekin, ez? Azkenien hemen jente asko dau lanien atzetik ez dara ikusten. Barran egoten diena, kantolatzaileak eta guztiei, agur bat emon, eta ja zelan doan aste guzti hori, eta bestea dena. Eta gero zuzenean ja nire lekura joaten naz, eta horazten naz, dinamizatzen, animatzen, eta ikusten ia zerrolako giroa dauen astelenero, eta laguntzen apurtxo bat goratxua egoteko espektakulo hori. Adi egon, betetzen ari zara, superdiesel! ¿Superdiesel qué era? Ni puta idea. Lo primero que me ha venido. Eta hainbeste, espero dugun Eskola del Winter Series! Txapelketako partidueri hasiera emango dutzagu! Gaurkoan, lau pelotarizek inala bizi! Aurreko kuadratan, fenomeno dabilen, Jon Olano! Lucha! Txapelketa honetan eukidoguz ikote oso boteretsuek eta izen askogaz, bat edo bi esatekotan, zelan ez bilotzez garandik alekerik abeti ez. Xavier Pelokor Barandiko! Gerniken buruzino bat uste egon dela, azkenengo 8-10 urtietan esango dugu etortzen zen 50 persona, beti familiartekoak eta betiko frontoiko gizonak, ez? Ikuskizuna gure jaialdi mota honek egin dago jente gaztea erakarri dago, ez? Eta orduan baia da beste rollo bat, bai gizonezko, emakumezko, neska, gazte, mutil, danak bateratu deuz, eta gero eta pelota salagoa da, bai. Jenteak ulertzen dago gehiago jokoaz, badaki ze saltasun dagoen pelotakada bakoitzan, eta horretan jarraituko dugu. Kriston partidu urtetan dabiz, nik ez da izaitzen gun, edo errezetan guazko, edo zuze paseten da, beti bueltak egoten die, empatiek, desempatiek, azkeneko tantuek, emozioa. Erkiagarren errebotea, ordu aukera, eta ez markatu! Orbabikoarekin mehatxu egin eta zabaldera ekarri du Erkiaga. Eta ni olatuen moduen, olatu datorrenien hartun da eurekaz joaten naz, eta apurtxu bat saiatu behintzet animo hori sartzen gorputzen, eta bizideizen zer dan zestapuntia, zer dan jai alaiko gau bat, ikuskizun bat, bere esplendorien edo bere osotasunien.